Kaixo, gaur Maria, Ainara, Andoni eta Ion jolastuko dugu zombi. Materiala hiru pelota. Zombi jolasa banaka da, baina nahi duzue taldeka egin nahi dut. Pilota okasunean beste eman behar duzu. Hiru pauso eman aldira, eta zupokatatzen baduzu eta bestea hartzen badu zuk eliminatuta zaude, eta pertson hori eliminatzen badute zu libratuta zaude. Animazio zaitezte zombi jolastera!